Kaixo, Isabel, Santa Cruz, egunon. Zenbat egun lehenago hasi zate ja, hemengo movimentua egin da. Lau gozpat biak ditu. Bai, Gauzak ekartzen. bai, noiztik segunetatek hasita? Hogeita zeian, ez, hogeita labien uste da zigina laurreneko. Hogeita lauean, Bai. Hemen gauza errexak ikusten da, baina batzu lehenago lana inbiar, Bai. Gotik. Bai. Bueno, Alejandro González, aquí el alma mater de la Salda de Adarra. ¿Qué tal este año? Venga. No el alma mater, yo soy uno de tantos de los eslabones que organizamos en la sociedad esto y pues unos vienen más tarde y yo vengo más temprano, no me importa. Entonces, para que salga una cosa curiosa y segura, pues debemos de empezar muy de víspera a preparar las cosas. Pero bueno, yo en sí doy el mérito a los que después de las 8:30 me empiezan a traer ya el caldo que falta para abastecer a toda esta demanda que viene. Ya han dicho aquí que el amanecer de hoy que ha sido el mejor de los últimos años, ¿no? Sí, porque hemos visto una especie de eclipse lunar, hemos visto una puntita nada más roja, luego se nos ha puesto blanca y nos ha salido un amanecer, pero esto es de maravilla, no parecía, si te lo explican, no cabe lo que hemos visto nosotros, no sirve con máquina de foto ni nada expresar. La prueba. Que habéis estado, Con María Luisa un año más. Igualmente. Adiós, Casino. Y yo las creo. Kaixo Antxone, Ulasia, Tolosarra. Zenbat urteetan honea torri zara? Piletan. Zenbat? Atzareko 8 urteetan, 8 baino bide baino gehiago. Urtian zenbat alitan, adarrara? Eunda pasa. Eunda pasa, urte honetan? Urte honetan, lehen urtean, eunda itala, eta 8. Irudi egunetik behin, jardun? Getien egin nauk, badela 8 urte. Eta berroita 8 aldiz jo nitxon. Eta nola itxen duzu? Zer, nondikan, ilotzeza? Mendikan ilotzen nauk, maizulotik gora jo. Maizulotik gora. Adarra bilotzeiat, gi adarrak. Bai. Jo, onjotik aizkorrikoa, aizkorrikotik pontxoko harrita, iuatik otita. Golde honain, txarrain, berri galtzaizu? Bueno, txarra da honen ez baino, nahi zelurre onda zean askotan. Txo, Maria Luisa Etxeberria. Bai. Zure hemen historikotakoa. Bai. Zer urte ja? Ba, 35 hemen goien, bueno, dendakin da ematen deula, baina gu hasi ginen, badakit, Luxo, al presidente, nik uste 30, emesortzi bat urte hori izango diala, hasi ginen, kaldero txikiarekin, eta hor, arkaizartetan berotzen gendu, butanok txiki batekin da, hola, hasi ginen da. Gero ja, esan gendu, hau ja, hunditzen dijoa. Ja, dendakin da hasi ginen, eta 35 urte izango dira dendakin hasi ginen. Ja, infrastruktura hundita da. Ja, hemen kilo asko moitzen dira, eta lanare bastante egin behar izaten da. Toke pasake bado jendia, ja, 8 leno arteatzen hasten dana, ja gauza prestatzen, Alejandro. Alejandro bene eta semiak eta. Nik egitea esan, nik egiten dut salda bakarrik. Eta baino prestaketak eta denak, guztu egiten dut. Eta gaina, hau ez bali madaiten, itutzen zerra falta. Falta dela ez? Eta jendeak eskertzen du, eskertzen du. Eta gehien ez edadeko jendea. Edadeko jendea. Porque hemen etorri dira gaur laroi urtetik gorako jendea, eta ni gehienez emakumeak. Esate behar, salda hona, salda hona esate benian hona. Hitor, Ginez, egunon? Egunon bai. Adarrako bidean, ez da? Doendik? Aspaldikoko partez, 4 urte kanponean naiz eta berriz hau iki ondo da. 4 urte kanpo, baina ez geldikan, Hor, bizikleta hartu eta zure aventura edo bizi modua ja andoinen nahiko zabaldua daula. Bai,
biziketa hartutan, eta hortik mundua ikustea jo nintzen, eta la urte hortik pasatxut, eta guen etxea torri, eta berriz mendi jau kiotzeko goguan ekan, eta Bueno, Larruti. Gaur nola, kuadrilla danak korrika, bai. Zer gertatu gaur? Itxura dauka urtero igotzen gara darrara eta baina pixkanak geratzen jute gara, ordu berdinean eta... Zer, ando indikan, ez? Ando indikan, bai, 8 eta ordenan gatu gara. Ilua marrena, ora? Aixutik angora etorri gara bezabira eta guen iluiotik behizte gara. Eta gero dutxa bat hartu eta, pote bat oso baita hartzea jungo gara. Dana zertzate sumatarrakuak, ez? Ez, batzu bai, baina sumatarrakuak, Txoma Joseba, Josean Dani eta Eba. Gero besteak ez, baina, esagunak, mendian ibiltzen geanak eta mendiko karreretan ibiltzen geanak. Mendiko karreretan da, atzo San Silvestreak korritutako danak, ez? Atzo San Silvestreak ere gehienak korritu zuten. Eta bate bi aldiz igual? Deskuratzea basea bai, ez dut galdetu, baina posible da. Goizian bat eta atzaldian beste batik. Egualdia gila zen, primera gua? Egualdia zora garria. Oso horrela guztu emateko mendia etortzean. Goizian gostatzen da pixka bat esnatzea, baina biopena berezi. Salda hartuko zen, no? Bai, salda hartu dugu. Euskaldunako esker, beti gordinak etortzea lanean, hartu den. Urtero, horiek ez dute jaiatzen da. Ondo sartzen da salda, ondo sartzen. Txo, egunon? Hartzalius familia. Zer, gora aldea? Beraz, ez bintzatu handiken. Gora. Gora, zoazte? Bai, guztua. Ha? Noiz atezatea, nundik, gero? Etxetik. Etxetik, baina? Etxetik? Etxetik, bai. Trampek esan dezu egin, otitan, kotxea utzita... Zuritze gustatzen alako. Oandik ebintzatu laga trampek izan dizintzen. Hora horren, punta? Zoragarri ginatea eta... Aber leku ibadagoen ikuste. Salda pixka bat hartu eta... Eta urtia ondo hasi. Bai, berdin. Jo Mikel Mujika eta Nagorre Ebizi eta Ainoa Mujika. Esan duzu. Zer, nondik atezate? Gaur. Andoindik. Etxetik, anbertatik? Oinez, Eta honaino letu zate? Kotxez junga bigarren tunelaino. Bai. Eta honaino oinez? Demora pixka dira bazteko. Eta adarra jotzeko asmotan? Bai. Eta salde ateko asmoa bai. Urten ez egon? Jo zinaten lehen guztian? Bai. Pilako jo zinaten, Bueno, lehengoan ez. Lehen guztian ez aurreko. Bandar bi urte, hemen dikan, bideo ontatik, iluiatik gora, eta salartza, eta... Eta gero besabia. Horren zuen ja, eskarmentu bakazue. Eta guztua? Bai.